Angel Mari Unzuetanaz, Durangoko semea, 1952. Urtean hemen jaioa, eta orain hemen nago Abadelez, Durangon eta bere inguruetan. Ni lehenengo bilin nintzen Maristetan urte batzuk, eta gero handik seminariora jo nintzen 11 urte nituela. Ezagutu nituen orain gure artean dago zana, Andoni Gerriketxebarria, Anton Linaza, Rapel Mentzakaia hil zan, Jose Mari Camino gero Ameriketara joan zana, eta Iñaki Etxezarraga. Horrek izan ziren sarreran gure ardura eukenak arlo batean edo beste. Gu Mikelen kontaktua hartu gendun gure 5. mailan, 16-17 urte geunkezela, eta orduan uste dut erlijioa muskula, eta ordukoa da gure kontaktua berarekin. Eta gero, ukidot, baina ja seminarista nagusi nintzela eta gero Derioko ikastaroan, baina nik Derioko ikastaroan denbora askorik eneban egin, lasterre Alemaniara joten nintzelako udatan alemanik ezten. Gogoratzen az, guke orduko preun gengozala, seminarioan alako txapelketa bat egiten zen futbolean. Eta guke ekipo ona geunken, baina atezainik ez, edo atezaina falta jakun, eta orduan ebile ginen bate bile da. Mikel oso eskuzabala eta bihozabala zan ez euskun baina jokatuko zuekin. Eta lehenengo partiduan, bera hain zutzu ebilen jokoan, ostika bat hartu eban aurpegian eta partidu hori bakarrik jokatu eban gugaz. Gero ezin izan gehiago jokatu, baina hor gelditzen da bere detaile hori gugaz kirolarroan.